Museoen nazioarteko egunarekin bat eginez, Armagintza Museoak oso erakusketa berezia antolatu du. Museoen etorkizuna etengabe aldatzen den gizartean, lelopean, museoek konektore eta kultura nortasunaren zaindari gisa betetzen duten zeregina biztaratzera gonbidatzen gaitu. Hain zuzen ere, H Herramientas SL 85. urteurrena erakusketa bisita daiteke Armagintzaren museoaren atarian. Historia eta Eibarren sustrai sakonak dituen eta beti etorkizunera begira dagoen enpresari egindako omenaldia da. H Herramientas SL-ren historia gerra ostean hasi zen. 1940an, Esteban Hatxak enpresa txiki bat sortu zuen Zaldibarren, ordura arte atzerritik zetozen eskuairak egiteko. Kontxa Garitaone India emaztearen laguntzarekin eta ikuspegi berritzaile handiarekin enpresa urratsez urrats hastea lortu zuen. Empezó con escuadras para mecánico, según una norma alemana DIN 875, y seguimos con las mismas. Luego hemos ampliado a otros tipos de escuadras, a transportadores de ángulos, falsas escuadras, cartabones, cosas similares. 50ko hamarkadaren hasieran, Hatxa enpresa Eibarrera etorri zen eta funtsezko urratsa eman zuen, doitasun tresnetan espezializatuz. Kalitate handiko kalibre, konpas eta erregelekin, hainbat sektoreen profesionalen konfiantza lortu zuen. 4 urte beranduago, nazioartean edatzeko prozesuari ekin zion. 1982an, produkzioaren 80% Europara esportatzen zen. Hatxa, erreferentziazko izena bihurtu zen gure mugetatik haratago ere. Nuestros clientes están principalmente en España y Portugal, en ferreterías y suministro industrial. Y en el extranjero pues tenemos también bastantes clientes que algunos les hacemos con su propia marca. Y pues en Alemania, Francia hace muchos años que seguimos vendiendo. Y Alemania, bueno, Italia, pues varios. Entonces, gran parte de la producción va a esos países. Enpresak ez dio inoiz berrikuntzari utzi. Etengabeko hobekuntzaren eta gehiegeko inbertsioaren aldeko apustu irmoarekin, Hatxak garai berrietara egokitzen jarraitzen du gaur egun bere sustraiei uko egin barik. Hatxa zerbaitek definitzen badu, tresne kalitateaz gain familia izaera da. 85 urteren ondoren, Esteban eta Kontxaren ondareak bizirik dirau 3. belaunaldiaren eskuetan. Gerardo eta Miriam Hatxak enpresa modernizatu zuten, eta gaur egun haien ondorengoek konpromiso eta bikaintasun berarekin jarraitzen dute bide horretan. Ahalegin, ikuspegi eta iraunkortasun istorio bat da, Eibarko espiritu ekintzailearen isla. Erakusketarako sarrera doakoa da, eta irailaren 28 arte egongo da zabalik.